Euskal Herriko udal asko ari dira garatzen jasangarritasuna hobetzeko ekintzak, baina noizean behin, baliabide ekonomikoen urritasuna oztopo bilakatzen da. Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak zailtasun horren jakitun, udalen ingurumen aurrerakadarako funtsezko tresna ekonomikoa ipini du haien esku. Urtero argitaratzen duen dirulaguntzen agindua hain zuzen. Azken urteotan, 100 gora udalek jaso dituzte zuzeneko laguntza ekonomikoak tokiko agenda 21 esparruan toki mailako ingurumen hobekuntzako ekintzak egiteko. IOB, udalsarea 21 sarearen idazkaritza teknikoa, da dirulaguntza hori kudeatzeko sailak duen erakunde laguntzailea. Euskal Herritarrak dira laguntza horien benetako onuradunak. Haien bizitza kalitatea hobetzea eta gizartearen ongizatea oro har handitzea da helburua, nola eta gure udalen garapen jasangarria sustatuz. Tokiko agenda 21ek proposatzen dituen tokiko ekintza planek estaltzen dituzten arlo tematiko guztietan, badira ingurumen sailak eskumena duen 4 gai dirulaguntzak emateko lehentasuna dutenak. Klima aldaketa eta airearen kalitatea, lurzoru poluituak, biodibertsitatea eta eskolako agenda 21 hain zuzen. Ezagun ditzagun abian diren proiektu batzuk. Herritar bezala flora babesteko garatutako ekimen hauek oso era positiboan baloratzen ditut. Azken baten herria ondo zaintzea nahi dugu, flora ondo zainduta egotea eta hortarako oso garrantzitsuak ematen ditut. Bai Zegamako herriarentzat eta bai kanpotik etorri daitezkeen jendearentzat oso positibotzat baloratzen ditut. Igote genuen, goiz, karo, zegoen beste probabilidad igoteko gora. Baina, onelante gabiz, tazizek egituzko zerbizioa, ez dago zeteko problema nipez. Bera oso portotan da oso, Aparte, tazizean ez, pago eme duzu. Korretan da uste, 8 euro. Beren ordutik kanpora, Por ejemplo, igual zabatu beten, lobean. Zu Pedro etxean zaudete, bai, batire iso dibeti altzen. 6 metrata 8 euro. Korretan da uste, partikularri banda. Dostantzean euro bat, gora, euro bat bera. Bidegorria erabiltzen dut iaia egunero, erosketak egiteko, umeekin eskolara joateko eta polikiroldegira joateko, gauza guztiak egiteko, nahiko azkarra da, ekologikoa eta maiztasuna, euriaz egiten ez badu, egunero. Bidegorri sarea nahiko ondo dago eta gertatzen dena zera da, zati batzuk bukatu gabe daudela, agian beharko genuke tramo handiagoak, eskolara joateko, polikiroldegira joateko, erreforrea joateko, baina nahiko ondo dago, ezta? Eta nola bultzatu txirrindula erabiltzea? Nahiko azkarra dela, osasungarria, ekologikoa, eta Amurrion kotxe zibiltzeko nahiko txarto dago, orduan alternatiba oso ona da bizikleta erabiltzea. Adibide hauek bezalako ekintza asko ipini dira abian Euskal Udaletan. Herritarren bizitza kalitatea hobetzea posiblea da, eta horixe da tokiko agenda 21ek sustatutako ekintzen helburua.